Euskadi Irratia. Zarata hau, egunean, 50 aldiz baino gehiago entzuten dute Zallan, herriko 36 puntutan. Zalla herriak, 36 trenbide pasagune dituelako. Entzun duzue, Zalla herriak 36 trenbide pasagune ditu, horietako asko herriaren erdigunean. Herritarrek eta Zallako udalak urteak daramatzate Espainiako gobernuari eskatzen, arazoan eskuar dezala, baina konponbideak ez dira iristen. Zalla erdiguneko trenbide pasabide horietako batean da Gorka Otaegi. Gorka, Zalla, egunon, ze ikusten duzu? Kaixo, egunon. Bueno, hemen gu gauden leku honetan, bi autobus geltoki ikusitzakegu, dituztenak alde bietara etxadi batera sartzeko kale perpendikularrak. Gu gauden lekurantz zebrabidea zeharkatu eta espaloi estu bat hasten da, bidearen alde bakarrean, bidearen bestaldean ez dago espaloirik. Ondoan, bidegurutze nahiko arriskutsu bat, ikusmen urria duen bidegurutze bat, bihurgune baten erdian dagoena, eta hau guztia diagonalean zeharkatuz trenbidea. Hauxe da, Zallak duen sarrera nagusia, Bilbotik Kadagoako korridorean barrena etorrita topa daiteken lehena. Bizkaia 6-6 errepidetik etortzean, horrekin topo egiten duzu, trenbide pasabide honekin topo egiten duzu. Luza auzoan gaude, eta bertatik erdigunera sartzeko trenbidea zeharkatu behar da. Eta ez bakarrik herrira sartzeko, Zallako biztanle gehienek eguneroko joan etorrietan ere pasa behar izaten dituzte erreiak. Izan ere, 8.000 biztanle pasatxo dituen herri honek, 36 trenbide pasagune ditu, Manu, zuk ondo aipatu duzun bezalaxe. Luza auzoko honek esate baterako barrerak eta semaforoak baditu, baina gehienek ez dute esirik. Askok soinua eta semaforo gorriak badituzte, eta beste batzuek batere segurtasun neurririk ez. Eta herritarrek askotan zeharkatu behar izaten dituzte, kontatu diguten bezalaxe. Daoz herri erdian, orduan pasabizara bai edo bai, errekaduak egiteko, lanera juteko, etxera bueltateko. Eskolara joateko, nire aitite eta mamaren etxera, multideportera. Eta Bilbora baldin basoa ze kotxespe bai. Arriskutsuak dira. Epa dire batzuk eselango babes neurrirek ez daketenak. Soinua gehiengoek badaukatel, baina barrerak ez. Pasatzeko momentuan ez dozu ondo ikusten bez, jendeak ez daki pasatu behar den edo ez dakigulako trena datorren edo ez. Eta bidez kaskoak eramaten baditugu ez ditugu entzuten. Trafiko iara ikaragarriak sortzen dira batzutan bajatu iten dira barreriek esia bajatzen dira eta ez dator trenik, horrek ekarten dauen soramena guztiarekin, ze kotxea paratuta daude, trenerik ez da pasatzen, kristo bat izaten da. Barrerak askotan sar daudenez, ez dira bajatzen ondo edo ez dira bajatzen, trena dator eta montaten da kriston iztanbila, biletan behin pasaten da olakorik, holan momentu arriskutsuak, bai, eta jendeari oihukatzea esateko ez pasateko, edo kotxeak paratea, edo udaltzainei deitzea abisua emoteko, bai. Kola asko egiten dituzte. Ze trena etortzen direnean asko eragiten dute denboran. Lehen, tren geltoki bakoitzean kontrolatzen ziren tramo bakoitzeko barrerak, orduan 3 edo 4 minutu lehenago, bajatzen zituzten barrerak, eta trena pasa ostean, irekitzen ziren. Orain, Bilbotik kontrolatzen dituzte barrera hauek. Orduan bajatu aldituzte, Gueñesetik trena dagoen momentuan, izan aldira 15 minutu lehenago inkluso, orduan jendea jartzen da oso urduri eta pasatzen du nahi duen momentuan. Batzutan ikusten ditu trenak oso azkar, autoak pasatzen direla, horbetik eta jausten ari direla barrerak. Niri gertatu izan jata, batian bajatzen dira barrera pasatzen ari zarenean eta barreran esien artean gelditze zara. Eta nervizioak trena etorriko da, nelan etorriko, aurrera tira eta gero eski jauzi dira eta ez da otor ezelango trenik. Kotxe bat golpeatu zuen trena, Arangurenen, Oreinan, eta gizona oso txartu geratu zen. Sustoa bere bai, beste batzutan hiliek. Suizidioa bere gontire. Logikoena izango litzake alik eta gehienak ezabatu, beste alde batetik larrizenak igual soterratzeko zorrozan egin beharko luketen bezala saiatzea nolabait. Azken finean Zallarrok babestuak egon behar dira, eta ez da normala gu bezalako herri batek eukitea 35 paso nivela. Azkenean ez dakit noren kontua den, udaletxaren kontua den edo adifen kontua den. Gauza da, hemen danak botatzen dute kaka kanpora,
eta inork ez du kontuan hartzen herritarron arriskua edo bizitza. Javi Portillo, Zallako alkateak, kaixo egunon. Egunon, Zenbat istripu gertatu dira trenbide pasagune hauetan azken urteotan? pues gehiegi, egia esan gehiegi. Zifra zehatza ez dakit garrantzian dirik duen, baina bai hildakoak egon dirala, istripu larriak egon dirala, eta ez bakarrik erregistroetan agertzen diren hildakoak eta istripuak, baizik eta hainbat incidente egoten dira hilabetero, eta arrisku jarraitua izaten da. Azken istripua martxoaren 7an izan zen, okerrez bagaude, Oreina auzoko pasagunean, gidari bat laurri zauritu zuen trenak, autoa kolpatu ostean, ezta? Dena aipatu duzun bezalaxe, horrelako istripu larriak ez badira ere, herritarrek aipatu diguten bezala, sustuak egunero izaten dira hemen. Hori da, sustuak egunero izaten dira, eta erabat baldintzatuta dago Zallatarron bizitza, ze edozein lekutik beste batera joateko beti pasaguneak zeharkatu behar dira. Eta baldintzatu egiten du gure bizitza, kristonilarak sortzen dira, eta gainera arriskua hor dago. Javi Portillo, egunon Donostiatik. Egunon. Bai, hau konpontzeko modurik onena izango litzateke lurrazpira pasatzea trena, jakina, ezta? Bueno, bai, baina ez da modu bakarra. Hain zuzen ere, udalak proposatu egin du soluzio bat, proposatu egin du proiektu bat trenbide kilometro bat kentzeko, eta beraz 6 pasagune kentzeko. Hori duela 3 urte proposatu genuen, Adifeko teknikariek esan zuten oso proposamen ona eta egokia zala, eta inoiz ez dutela ikusi udal batek proposatzea olako gauza bat, eta horren diru gutxigatik etekina hain handia izatea. Ze azken finean proiektu hori gauzatzeko 2 milioi euro baino ez ziren behar, eta gainera udalak berak 1 milioi bat ipintzeko prez agertzen zen. Eta horregatik mingarria da proiektu hau azken 2 urtetan kajoi batean egotea. Beraz, soterramiento delakoa da soluzio bat, oso garestia, baina beste soluzio batzuk badaude, eta hain zuzen ere udal honek proposatu ditu. Zallako udalak proposatu zuena duela 2 urte, Adifekin egin zuen proiektura eta han aurkeztu zuen proiektura zen herria zeharkatzen duten 2 trenbideetako trafikoa batetik bideratzea, ezta? Trenbide batetik bideratzea. Hori da, trenbide batetik dator trafikoa Bilbotik Arangurenera, eta Arangurenen biderkatu egiten da, alde batetik badoa trenbide bat Santanderrera eta beste bat Balmasedara. Eta guk proposatzen duguna da trenbide beretik joatea kilometro bat gehiago, eta holan Arangurengo auzoan trenbide kilometro bat kentzen da eta 6 pasagune. Beraz, etekina oso handia izango litzateke. Udalak gainera, proiektu hau gauzatzeko inbertsio bat ere proposatu du. Hori da, 1 milioi euro bat proposatzen zuen udalak berak ipintzea, eta honen garrantzia azpimarratu nahi izango nuke. Azken finean, trenbideen eskuduntza ez da geurea, ez da udalarena noski, Adifekoa da, eta oraintxe bertan Zallarriak daukan errekor hori, eta Euskadin pasagune gehien daukan herria garenez, ulertzen dugu, zehozer egin behar dugula, baina eskuduntza ez da gure eskuetan, eta hau baino gehiagorik ezin dugu egin. Hau da, proiektu bat proposatu, bultzatu, finantzatu gure diruarekin, baina guk geok ezin dugu gauzatu. Orduan zerk egiten du huts? Barkatu? Orduan zerk egiten du huts? Zerk egiten du huts? Hemen badago blokeo bat. Nik argi eta garbi esan behar dut badagoela blokeo politiko bat. Azken finean, Adifeko teknikariek begionez ikusi dute proiektua, esan dute euren aldetik dan egingo dutela, eta batean azken 2 urtetan ez didate erantzuten arduradunek, eta ez daukat berririk, behin eta berriro telefonoz eta e-mailez eta idatziak egiten ditut, baina ez dut erantzunik jasotzen. Beraz, arazoa politiko ikusten duzu, esan diguzu, Adifeko teknikariek ondo ikusten dutela, zuen proposamena kilometro bat kentzeko esan duzu, eta horrela 6 trenbide pasabide kenduko lirateke, eta teknikariek hori argi berde emango liokete, baina politikoek eman behar dute azkeneko hitza? Argi eta garbi holan ikusten dut, ez bakarrik teknikariek esan da, baizik eta protokolo bat sinatu genuen, dokumento bat sinatu genuen, baina horretaz hori gertatu zen duela 2 urte, eta 2 urtetan beste mugimendurik ez izateak nik bakarrik ikusten dut hori arrazoi politikoak.
Eta bien bitartean, trenbide pasagune hauek, 36 trenbide pasagunek baldintzatuko dute Zallarren eguneroko bizitza. Aipatu dugu sustoak egunero izaten direla, susto horietako batzuk izan daitezke behar bada, herritarren edo oinezkoen edo gidarien arduragabekeriagatik, behar bada semaforoak gorrian pasatzeagatik, ondo ez begiratzeagatik, edo eta barrerak edo esiak jaitsita dauden arren iskin egiteagatik, dena den, askotan aipatu digute herritarrek matxurak ere izaten direla, eta ez gutxi, eta askotan segurtasun neurriek ez dutela ongi funtzionatzen. Hori da beste kontu bat, hemen badago inbertsio falta bat. Hemen badago bolondate politiko falta bat eta inbertsio falta bat. Beste datu bat emango dut, gaur egun Zailatik Bilbora joateko trena, denbora gehiago behar du aurreko mendean baino. Hau da, 20. mendean, denbora gutxiago behar genuen, azkarrago joaten zan trena, baina gaur egun motelago joan behar du, segurtasun neurriak betetzeko, holan izan behar da, eta ez dago inbertsiorik trenbideak hobetzeko. Ez dago inbertsiorik pasaguneetan, barreren jaitsiera eta igoera, horren luzera ez izateko. Gaur egun badaude teknologia asko hobeak, jendeak ez itxoiteko 20 minutu barrera bat pasatzeko. Azken finean, bi arazo larriak horiek dira. Nik esango nuke bata dela, hau da, borondate politikorik baldin badago, inbertsiorik egongo litzateke, baina ez daukagu ez bat ez bestea. Javi, eskuduntza adifena da, Espainiako gobernuarena beraz, eta orain hauteskunde orokorra ditugu, hauteskunde orokorretarako alderdiren batek, Euskal Herriko alderdiren batek jarri dezake baldintza gisa zailakoa konpontzea, badakizu horre balizko presidente berria babesteko baldintza batzu jartzen dituzte alderdi politikoek, eskakizun batzuk egiten dituzte, jarri barko lukete, zuen ustez, zailako trenbide arazoari konponbidea ematea? Berriz ere esango dut, errekor hori daukagu, Euskadiko pasagune gehien daukan herria, Euskal Herriko alderdi politikoek ez badute laguntzen, euren esku egonda, euren errua ere izango da. Nik borondate politikoa eskatzen dudanean, ez bakarrik Madrilgo gobernuari, baizik eta gure ordezkoei ere eskatzen diet borondate politikoa eskatzeko, bultzatzeko eta exigitzeko nolabait gure egoera hobetzeko. Adibidez hemen, azken finean, herri honetan, herri honek daukan arazoa, Euskadin daukagun larriena da, gutxienez pasagune kopurua kontuan izan da. Adibidez hemen ikusten dut martxoan Eusko Alderdi Jeltzaleak esan zion Espainiako gobernuari adifi lehenbailen konpontzeko zailako trenbideen arazoa, hori Eusko Alderdi Jeltzaleak martxoan eskatu zion. Bueno, martxoan nik gogoratzen dut duela urte bat, egon zala itun bat PNV eta PPN artean, hor agertu zen lerro batean gure proiektua, udaleko proiektuak, nolabait sorpresa moduan hartu nuen, guri udalari ezer esan barik aipatu zen proiektu hori eta aipatu zen beharrezkoa zala Adif eta Zaiako udalen arteko akordio bat, baina onerako baldin bada niri bardin zait, nondik datorren soluzioa. Eta edozein alderdi politikoak bultzatu egiten badu hau aurrera joateko, nik pospozik hartuko dut hori. Oso ondo, eskerrak emango dizkigu Gorka, Javi Portillori, Zailako alkate jaunari gurekin egoteko tarte hartu duelako, eta alen bailen konpontzen arazo hori, esan dugu, Zailaren errekor hori, ez da oso errekor alaia esan dugu, 36 puntutan entzuten da egunero zarata hori behin eta berriz, trenbidea pasatzen denean, eta trenbide pasagune horiek dituelako Zailak, 36 trenbide pasagune ditu, eta horrek sekulako arazo eta eragozpenak eragiten dizkie Zailako gizon eta emakumei. Javi Portillo, Zailako alkate eskerrik asko. Mila esker zuei. Esan beharra dago, Manu, hemen gu elkarrizketa egiten aritu garen bitartean, ez dakit somatu duzu, baina autoen joan etorria etengabea dela, hau da Zailako sarrera nagusia, autoak pasa eta pasari dira, kamioiak ere bai. Momentu honetan ez da esirik jaitsi, hemen aldamenean ditugu esiak, gu autoz etorri garenean justu esiak jaitsita zuden, orain konexioan zehar ez dira jaitsi, baina beste arazotako bat horixe da, herritarrek aipatu diguten bezalaxe, esiek jaitsita dirauten bitartean egundoko autoiladak sortzen direla, eta horrek ere, herritarren haserrea eragiten duela. Zailatik berri emaile Gorka. Gero arte Gorka. Gero arte eskerrik asko.